arratsaldeon eta eskerrik asko danuiei kafean txokian aurten egingo dugun hirugarren hitzaldi honetara etortzeagatik. Gehienok hemen jakingo duzuenez, aurreko bi hizlariak, Paco Aristi eta Naroa Nabitardi izan ziren. Lehenengoak estatu propio gabe euskerak sufritzen dauan egoeraren inguruan egin eban gogoeta, eta bigarrenak aldiz, hezkuntza sistema propioa daukagula esan ahal izateko, aurretik estatu propioaren beharraren inguruan egin eban gogoeta. Gaurko hizlari aurkeztu aurretik, eta beste bietan egin dudan moduan, zuekaz konpartitu nahiko neuke hitzaldiaren zergaiti eta nondik norako. Hitzaldi ziklo hau, kafean txoki eta Horreagak gure herriaren egoerari buruzko ikuspuntu amankomuna edukitzearen ondorio dirala esan daikegu. Eta ikuspuntu hau 3 puntutan laburtu daiteke. Bat, gure herria zapalkuntza egoera baten bizi da. 2, gure herriak iraun nahi badau behintzat askatasuna berreskuratu behar dagoela. Eta 3, zapaldutako herriek askatasuna berreskuratzeko ezin dutela zapaltzailearen baimenaren zain egon. 3 puntu hauek globalean ulertu gero, lortzen den ondorioa da Euskal Herriak ezin dagoela Espainia eta Frantziaren demokratizazioaren zain egon indarraren bidez lapurtu euskuen askatasuna berreskuratzeko. Edo beste erabatera esan da, eta batzuek defendatzen dabenaren kontra, Espainian marko demokratiko bat lortzea ezin gauzatu daitekeen eta historian zehar inoiz eta inon eman ez den absurdo bat dela. Eta preziski, gaurko hitzaldiaren tituluak oso ondo laburtzen dago esandako aurreko ideia. Titulua da, independentzia da demokraziaren abiapuntua. Hizlaria, guztiontzat ezaguna da, Joseba Reinabarka dugu. Eta Joseba orkesteko askotan berak entzun dutxadan esaldi bat erabiltzea pentsatu dut. Berak esaten dagoenez, berak gogoz kontrako politikoa da. Hau da, berak askoz gusturago biziko zala politika ez dan beste edozertara dedikatuko garitz. Baina Euskal Herriaren parte da denean, sufritzen dagoen askatasun faltak, politikara dedikatu arazi deutzola. Irakasle inbilitakoa ere bada, eta zen hori ez dago galdu. Eta horri esker, galdetu izan deutzogun orok, politika zer den ulertzeko aukera paregabe izan dugu eta izaten jarraitzen dugu. Egia esan, pertsonalki, Joseba bazitze egiteak, niri frustrazio puntu bat desortzen duzta batzutan, ze berari gero eta gehiago galdetu eta gero eta gehiago ikasi berak esaten dagoenataz, orduan eta konstienteagoenaz gaur egun euren burua gure herriaren gidari politikotzat daukiezan horiek, ez daukiela ideiarik ere ez politika bera zertan datzan. Eta noski, politika zertan ez baduzu ulertzen, ez da posible politika propio bat egitea. Eta ondorioz hor dabiltza danak, etxaiaren politika egiten, erabakitzeko eskubidea gora, Europako nazio izan da garela, eta gaurkoan guzti honetaz gogoeta egiteko Joseba gonbidatu dugu eta ez naz gehiago nuzatu. Amaieran galdera eta ekarpenak egiteko aukera izango duzu. Joseba? Eskerrik asko. Hasieratik pentsatu izan dute altuegia egin hauzuela eta herri entzun da gero alkago ikusten naiz, Gero behan ikusten gara nahi zingo dela da. Hasiko naz, berak esan du ze asmokin dagoen pentsatuta hitzaldi hau eta enaz horretaz saiatuko. Eta harira joango gara, izenburuak esaten duen hori aztertzea. Independentzia eta demokrazia, izenburua ez. Nola ustatu daitezkeen bi hitz horiek, eta ia posible den horretaz ideia batzuk argiak edo esaten. Hasiko naz Jovesen testo batekin, Joves bakizue entzalari Bresla zen, askok esan dut dela estadu modernoaren asmatzailea, priorizatzailea, beste batzukin, garrantzitsunetariko bat, ez? Eta bere liburu famatu horretan, Leviatan izena duena, beste liburu batzuk oso interesgarriak, hori da, behar bada fama gehien izan duena, hau esaten du. Garai eta une guztietan,
erregeak eta subiranotasuna duten pertsonek beraien independentzia dela eta etengabeko gatazka batetan murgilduta daude. Ez badu perfecto itzulita apakatu, ezta? Gladiatoreen egoera eta postura. Armak eskuetan, begiak batak bestiaren gantinko, hau da, gazteluak, guarnizioak eta kainoiak beraien erresumaren mugetan. Eta zelatari edo espioi permanenteak besten erresumetan. Horri gerra jarrera deitzen zaio. Ikusten duzuenez, jobesek ikusten ditu herriak bata besteari mokoka eta etengabe gerra jarrera batetan. Eta independentzia dela eta. Independentziaren alde ari dira herriak denbora guztian eta horregatik ikusten dute beste arerio esela. Eta beraien bizi iraupena mantentzeko, ez daukate beste remediorik, gerra egoera horretan egoteak ez. Independentzia beharrezko ikusten dute, herri guztiek. Ze edozein herriren lehen helburua, bere interes nazionala da, eta interes nazionala da bizi iraupena, bizi iraupena. Eta bizi iraupen hori mantentzeko, edo galdu dutenean, edo arriskoan ikusten dutenean, arrisku hori evitatzeko, derrigorrez egon behar dute gerra egoera horretan. Existitzea herri batentzako independentziaren alde borrokatzea. Borroka horretan datza herriaren existentzia. Independentzia danean, independentzia hori mantentzeko eta ez denean independentzia hori lortzeko edo berreskuratzeko. Ia hau lortzen dugun pixka bat azaltzea. Herriak, gizakiak bezala, etengabe ari dira determinazioak hartzen, erresoluzioak hartzen edo erabakiak hartzen. Hori berez daukaten gauze bat da. Horrek bereizten die beste animalien gandik gizakiei. Ze biologiaren arabera, evoluzioaren arabera, inguruen eta gizakiaren artean dauen harreman etengabeko harreman bat, ez da horretan datza bizitzea. Bizitzea ez da besterik etengabeko harreman hori bai, ez da, komertzio bat, inguru materiala eta soziala, eta gizakian bestaldetik, ez da, eta herria. Eta harreman horietan indeterminazio puntu bat dauka beti gizakiak edo herri bat. Animaliak ez daukaten. Beste animaliek, beste espeziek, kinada baten neurrean berehalako erantzuna eman behar dute. Ez daukate tarte, kinada eta beren erantzunen artean. Gizakiak alderantziz, indeterminazio puntu bat dauka beti. Ez du berehala erantzuten, baizik eta bere baitan sartu eta erantzun bat ematen du gerek. Baina derrigorrez erantzun behar du. Determinatu behar du beti. Beti deko determinatu behar izan. Ezin da indeterminazio horretan bizi. Ez resoluzioak edo aukerak hartu behar du. Herri batek aukeratu behar du
zaborrak nola kudeatu, edo ze beste herriren laguna izan, beti dekoz aukera bat. Inguruak ipinten ditu bere eurrean aukera bat. Horrek egiten du, horrek deitzen diogu askatasuna. Askatasuna ez da inoiz zerbait absolutua. Ezin dugu egin nahi dugun guztia. Gure askatasuna murria da, eta da inguru material eta sozial horrek. Gure eurrean jartzen dituen aukera horien artean aukeratzen. Horre da gure askatasuna. Eta aukera horren neurrean determinatu behar da dut. Ze ez gaude derrigor determinatuta animale dauden bezala. Gozea janen behar du eta janaririk espaldu bertitzen animale batek, hil egiteke. Baina gu pirkitzeko edo egosteko gai gara. Begu kapazidade edo gaitasun horretuz. Orduen determinatzeko momentuan, determinatzen garenean, determinazio hori izan daiteke heterodeterminazio bat edo autodeterminazio bat. Norbaitek determinatzen bagaitu zerbait egitera, jokabide berezi bat hartzera, ditugu aukera batzuk eta bat hartu behar dugu, determinatu behar gara. Norbaitek determinatzen bagaitu dependientia gara, beste bateren menpe gaude. Gure kapuz determinatzen bagara, autodeterminatu gara. Independentzia da dependiente izatearen kontra. Independentzia da autodeterminatzen dena. Horrek independentzia eta autodeterminazioa azken finean geuze berbera dira. Bi izen, bi aspekto, geuze baten bi aspekto berbera diretzeko. Derrigorrez determinatu behar gara, biologia egin gaituelako horrelakoak, indeterminazio puntu hori gure evoluzioaren momentu batetan hori sortu izan da, kapazidade hori edo gaitasun hori, baina kinada neurrean guk ere erantzun bat eman behar dugu, baina ez gaude determinatuta derrigorrez erantzun bat bakarrik ematera, baizik eta aukera daukagu bi edo hiru posibilitateen artean aukeratzen. Baina derrigorrez determinatu behar gara. Zerbait egin behar dugu beti, zerbait. Batzutan, ezer ez egitea bet, zentzu honetan zerbait egitea da, ezer ez egitea. Dependienteak gara, norbaitek kanpotik determinatzen bagaitu, eta determinazio mota hori violentziaren bidez bada, hori da dependentzia politikoa. Orduen politikoki dependienteak gara. Norbaitek determinatzen gaituelako modu baten jokatzen, beste modu batetan guk nahi ez genuen, nahi ez genuen modu horretan jokatzen. Baina autodeterminatzea edo independiente izatea da existitzeko, beharrezko gauza. Instintiboa erantzun behar dugu era horretan. Independientiak izaten mantendu behar gara, gure seguritaterako, ze jobesek esan duen ahiria baldin bada beste herri guztiek arrisku bat dira. Beraiekin etengabeko gatazka batetan gaude, eta beraiek saiatuko dira gu desagera arazo. Eta guk horren kontra mantendu behar dugu independentzia. Beraz, ez da erabakitzen den gauze bat independentzia. Independentzia da edozein herri duen berezko erresistentzia bere izaeran mantentzea.
ez desagertzeko, existitzen jarraitzeko. Eta beste herri guztiek, daukaten ez helburu berbera, hori etengabeko gatazka bat da, eta saiatuko dira dependiente mantentzen beste. Dependentzia hori izan daiteke handiagoa edo txiagoa, izan daiteke absolutua edo relatiboa, Dependentzia absolutua izan daiteke bai helburuetan, eta baita dependentzia total bat, baliabide guztiek ibiltzen dituenean beste herriek gu zapalduta mantentzen. Herri batek bestea zapaltzen duenean, bere izaera, beste herriaren izaera, osorik aldatu nahi da. Ez bakarrik esparru batetan, adibidez, bere beste herri horren lehen gaiak edo hartzea, edo herri burges batek proletargoaren plusbalia lortzea, esplotatzea. Baina, espadu helburutzat, beste herrien desagerraraztea, beste herrien izaera hori guztiz aldatzea, asimilatzea edo genozidio total bat egitea, ez izango genuke menperakuntza bat dagoena. Beste hori lortu nahi duenean, asimilatu guztiz, desager arazi guztiz, osori, beste herriaren bizi esparru guztiek berak kontrolatu nahi dituenean, eta lortzen duenean, orduan esango genuke gaudela totalitarismo baten aurre. Totalitarismo modernoa, ganera geurko teknologia laguntzaz, hori lortzen ari da. Horregatik da beharbada erregimen politikori okerrena eta krudelena. Ez da konformatzen impuesto batzuk ateratzen, atxinako imperioak batzutan hori bakarri nahi zuten, edo beraien erlijio panteoian beste jainko bat sartzea zeuzegatik, baina beste bizitza osoa, bestearen izaera osoa aldatu edo kontrolatu nahian ziren. Ez zutelako ez alako posible behar bada, ezta? Baina ez zuen lortzen bentzak. Baina gaur egunean herri totalitarioak, estadu totalitarioak hori daukate helburutzat eta lortzeko aukera, ezta? Egungo teknologiak aukera hori bere esku jartzen duela. Beraz, zapalkuntza mota horretako adanean, esan genezake bi herrien arteko erlazio hori, dala erlazio totalitario bat, eta herri hori totalitario da. Totalitarismoa esan dugu zelandan erregimen politikori okerrenetan. Bi herri horiek, zapaltzailea eta zapaldua, nazio bezala definitzen direnean, erlazio horreri deituko diogu erlazio imperialista. Bata herri imperialista eta bestea herri nazio menperatua. Horregatik esan genezake imperialismoa dela totalitarismoaren espezie. Ze gaurko mundu modernoan nazioak beste bat menperatzen duenean nahi dute bestea guztiz integratu, asimilatu, beste herriarekin bukatu. Ze konturatu dira ez badute guztiz bukatzen beste herriarekin arriskuan daudela beti. Momentu batetan lortuko dute hilebastea eta hilebazten bat ateratzea beren menperakuntza horretatik, baina herriek bizirik jarraitzen badu beti zimela arriskua. Horregatik gaur egunean imperialismoak nahi du
nazio okupatua, nazio zapaldua, desagerrarazi guztiz. Guztiz asimilatu, guztiz integratu, ze horran bakarrik lortzen du bere helburua. Horregatik herriak, danak, bizi irauteko gerra egoera horretan egon behar dira, eta beraien independentziaren alde borrokatu behar dute, danak. Independentzia direnak baita, ze beti daude arriskuan, bere independentzia beti dago arriskuan, beste herriaren existentzia horrek arriskuan jartzen dituelako, eta independentzia hori mantentzen. Eta herri zapalduak galdu duten independentzia hori, neurri batean galdu dutena, ze guztiz galduko bazuten, ja ez diateke herriak izango, eta horrekin bukatu da, ja hori ez da existitu egiten herri hori. Estekonak gaitasunik bere independentziaren alde borrokatzeko ez da existitzen. Horregatik existitzea eta independentziaren alde borrokatzea geuse berbera dira. Existitzea eta autodeterminatzeko nahi edo borondate hori etengabe agertzea geuse berbera dira. Existitzen dira independentziaren alde borrokatzen dutelako eta borrokatzen dute independentziaren alde existitzen direlako. Beraz, horrez dago, ezer aukeratzen. Existitzen bazara, independentziaren alde borrokatu behar duzu, derrigorrez. Ze existitzea horretan datzen. Eta existitziari uko eten diozunean, uko ezin diozuzuk egin, bai, zerbait egaitik hori gertatzen bada, ezara herri dut, beraz, azteko zu ezertaz borrokatzen. Horregatik, horrela badira gauzek, ez da bat ere arraroa, bai zuo eta bai ni independentista zalea izatea. Ezke, berezko gauza bat da. Euskal Herria existitzen den neurrian, Euskal Herriko kide guztiek independentistak izango gara, derrigorrez. Eta hori nabarmena da. Gure problema, Euskaldun edozeinen problema independentzia da. Badakin edo ez badakin, baina hori da. Eta hori sarritan ikusten da. Adibidez, pintiak egin gure adibide, eta Urkullu izan zailan izendatua lehendakari, jentea aterasan nik ikusen telebistatik, eta jentea izan independentzia aldarrikatzen. Manifestazioetan, presoaren alde eken direnak edo, jente asko independentzia aldarrikatzen du. Espontaneo gertatzen zaio sentimentu bat eta hitz bat da neurri batean. Sortu izan direnean herri honetan ilusio faltzua, bai ilusio batzuk pentsatu izan dutelako independentziaren aldeko batasunak edo ematen ari direlako da, ez da. Adibidez, Lizarrako akordoa, ez da, ez Lizarra da, behar da konteri bat, baina jentea arruntak pentsatzen du oraingoan badoaz batzen, ez da, eta batzen badoaz berak pentsatzen du izango da independentzia lortzen, ez da. Eta horrek ilusio puntu bat igoten du, ez da. Eta gero etortzen da beti desilusio, urrungo desilusioa konturatzen direnean beti bezala jarretzen dugula eta hori ez da inora, ez da. Horrentze beste egunean oraindik enkuesta bat eman zuten, horrek enkuestatan ez direzien elkarritasun antikoa, bai erabin da, balio dit orain esplikatu nahi duna. Eta galdetzen zioten jenteari, Euskal Gobernua deitzen den, bera deitzen den hori, ez da? Norekin egin behar zuen presupuesto zako, eta norekin batu behar zen, eta jentearen erantzuna, enkuestaren arabera bintzan zen, eskerra gertzarekoakin, bildukin, jenteak arazoa, benetako arazo politikoa,
Euskal Herriarena da independentzia. Eta ez da bat ere ni nabarro lan izatea, zer gure existentzia dago jokoan. Existitzia. Dala lehen helburua, edozein herriren, edozein gizakiaren lehen helburua hori, existitzia. Iraun, bere izaeran perseberatu edo jarraitu dena izaten. Hori da beren lehen helburua. Eta, hori arriskuan daudenez, munduan dauden konflikto handienak eta gerrate handienak mota horretakoa da. Independentzia hori konflikto nazionala direnean, eta ez direnean bebai, azken finean autodeterminatu, eta neurri batean, zentzu orokor batetan, ez independentzia nazionala, bai besteen gandik independentzia izatea. Edozein borroka motatan, benetako borroka politikoa bada, eta borroka politikoa da lagun eta region arteko erlazio horretan oinarritzen dena. Beti hila da bizikoa, beti horrek definitzen du konfliktoa politiko edo ez politiko, nazioak ez direnean behazten zinean arazo berbera. Baina, herri nazio bezala definitzen direnean, orduan independentzia nazioa. Eta sarritan, nik esan badetan natura badala, independentziaren alde borrokatzea, zeren existentziaren alde borrokatzea da, eta horrek agertzen dugan edo adierazten du herri bat dagoela hor. Borroka hori dagoenean, gaude orduen seguru herri hori existitzen dena. Batzutan negatibo, behar bada arerioak ematen dion garrantzia kontutan harturik ikusten dugu herri bat gara, batzutan behar bada gure ekintza gaiti baino gehiago dakigu arerioan ekintza gaiti, berai egin horrek arduratzen dio, beraz existitzen gara. Ze beste herri betek kontutan hartzen bagaitu bere estrategia eraikitzerakoan, orduen horrek hori desan du herri beti gara, zebesteak kontutan hartu behar gaitu derrigorrez. Berak bere estrategia globala montatzen duen momentu horretan, gure kontrare estrategia bat gertatzen duenean, horrek esan nahi du herri hori existitzen dela, politikoki herri bat dela. Baina horrela bada, eta hain naturala bada sentimentu eta impulso hori independentziaren aldekoa. Zergatik sarritan ikusten dugu hori aldarrikatzen behar dan beste, edo hori baztertzen dira, beste batzuk esaten direla, hori Rousseauri jarraituz, Rousseauk esan zuen, herri bat desagertzea edo berak esaten zuen korronpitzea, usteltzea, dala oso zara, ez da hain erreza. Pentsa izuezen detenpora izan dugun guk, estadu bat gabe, 1512 aurrera, gutxienez, eta iraun dugu, horregatik herri bat desagertzea zaila, baina erreza da engainatzea esaten du Rousseauk. Oso errez engainatzen da. Herria gehienetan nahiko ingenio izaten da, oso errez engainatzen dute. Eta hori gertatzen da gure artean. Hori gertatzen da, eta orduen, zuk ezagutzen dituzu jente oso independentista direna zu bezalakoa, zara konsideratzen dena baino independentistagoa, baina argi duten zara entzuten duzunean izaten, hori independentziak esoko garrantzi. Orain momentu honetan garrantzia dutena dire ondakinean. Eta horrela goizak, presupuesto, beste beti atxakearen bat, beti independentzia arlo batera utzi. Hori da, horrengo gauzek esaten dituzten alderdiak edo
antolamenduak direla imperialismoaren kolaboradore batzuk. Ez dutelako independentzia nahi hori, ari direna da ahultzen, sustatu indartu beharrean ahultzen. Ez da, hemen herrioetan hori aspaldi gertatzen da gauzera. Bilbon nagoenez, eta ikusi nuen kasualidadez beste gunean, irakurriko dut Aranaguri zer pentsatzen zuen bere garai omenaldi txirtxoak ekiagaitu berari irakurri. Orduen bere garaian geuz edera gertatzen zen. Alderdi asko zeuden, partidu pilo bat, bai berak ikusten zuen, berak Bizkaia egiten zuen, Bizkaiaren independentzian alde ez zeudela, ez da. No se os oculta, esaten zion Aranagoiri Garrazabalen, puntatu zenean bere laguntalde batekin bere ideia azaltzeko. No se os oculta cómo el infortunio de Vizcaya sobrepuja a toda ponderación. Si observamos el olvido y desamparo, mejor aún el menosprecio y la hazaña de que en medio de su desgracia es objeto por parte de sus hijos esta nación desdichada. En 8 partidos diferentes están principalmente divididos en la actualidad los vizcaínos, 3 católicos y 5 liberales. Eta banan-banan aipatzen ditu, eta gero esaten dugu. Ya lo veis, 8 banderas distintas tremolan en las cumbres de nuestros montes. ¿Distinguís tal vez entre ellas a la vizcaína? Si se lo preguntáis a los prohombres de esos 8 partidos, y más, como la respuesta ha de ser pública, todos os contestarán que son acérrimos fueristas, y cada uno de ellos os dirá que su respectivo partido es el más amante de Vizcaya, el más entusiasta y sincero defensor de sus derechos e intereses. Pero, infelices, cuán hartos estamos de tanta farsa. Pobre Vizcaya, si tu destino estuviera a merced de esos partidos españolistas que te van carcomiendo las entrañas. Horregatik, geuko garaian, geuko egoera ere uste dut antz pizka bat, distantzia kanpo batera itxita eta beste ze guztien nahi duzu ez, alde batera itxita, geur ere horango zerbait gertatzen da. Beraz, independentzia ez da inoz boskatzen, ez da inoiz aukeratzen, ze existentzia ez dut aukeratzen. Existitzen gara, eta ino ezin du bere existentzia aukeratzen. Bere existentzia, erdi batek pez. Eta existitzen deuen artean, jo bezeri jarraikuz ikusten dugu, bai, beste asko zaten dute, batez ere politikan errealistak ditzen diren eskolakoak, batez ere, existitzen den artean bere existentzia mantendu behar du, bai, existentzia hori arriskuan dago beti. Eta horrek damaten dio, bizitzea bertzako hori da, bere existentzia bizi irautena mantentzeko, borroka bizian independentziaren alde, autodeterminazioaren alde. Eta hori da berez sortzen jako impulsu bat, sentimentu bat, eta horretan datza bere existentzia. Ara, gaur egun ari da, momentu honetan ari da movimiento indartsu bat, independentzia den ordez ja beste hitz bat erabiltzen duena, eta hitza erabiliz, hitz desberdin bat erabiliz, edukia ere aldatu nahi duena, ez da? Independentziaren ordez soberanismoa aipatzen da. Eta autodeterminazio eskubidearen ordez, erabakitzeko eskubidea erabiltzen da. Biek oso lotuta daude, beste gauzea askorekin lotuta daude, ez da? Behar bada, ez da erreza hau dene zabare bat sakontasun osoan ondo ulertzea, beharko litzateke eta ordu asko. Zer nahi du esan? Zer nahi du esan? Horrek nahi du esan, azken finean, hau
hau gaur gertatzen ari da, hemen ekarri ditu. Katalanak honetaz dute propaganda handi bat. Hemen dago Jaume López, katedratiko bat dala Pompeu Fabra Universitateetako Barcelonan eta Bruselasen Europako Parlamentuan irakurri zuen horretaz testo handi bet, nola lortu eteken dugu estatu bat izatea, nola lortu eteken. Ze independentzia ez dut esaten, bermatzeko estatu bat beharrezkoa. Horrek da, independentzia dela hori egoera bat, bai erakunde batetan bermatzen danean estatu bat beharrezkoa, independentzia. Honek zaten du nola beste era batera lortu nahian ari dira orain independentzia ez dut deitzen bez, bai soberanismo hori doa koloniak bukatu zirenetik ona autodeterminazio eskubide horrek eta baresteko naia eragin handirik herriengan eta beste era batera lortu daiteketa. Nola laster bukatzeko eta gero zuekin elkarrizketa luzeago bat ekiteko esango nola estatua ez norberena noski bestiarena, arerioarena, zapaltzaiarena demokratizatuz. Eta orduen, demokraziak oinarrituz eta ez autodeterminazio eskubidean dala herri batekon berezko, inherente bezala dekon eskubidea, existitzen dela probakarreteko eskubide hori, demokratizatuz eta gero, principio demokratiko horretan oinarrituta, edo bestera batera zen dutenean radikalismo demokratiko batetan, herri horrek demokratikoa baldin bada, eskatu behar zaio demokraziaren izenean zure eskubidea estatu bat edo independentzia izateko, eskatu behar zaio berak. Claro, horrek suposatzen du beste herriek demokratikoa esan behar duena. Demokrazia hartzen baduen ideia bat bezala, horan hartzen dute gehienetan, idealismoa batez ere eta liberalismoa, dana atara daiteke ideia batetik. Problema da, dana ondorio sortu daiteke. Problema da gero ez dala ematen errealitatean, ez da? Bertatzen zailo, ez da, perrizaitak ikitea gain, deskartezi pasatzen zaizkion, ez da? Zan razionalista da, fizikan ari zuen ideiatan oinarritu, ez esperientzian, ez esperimentuak egin, ez baizik eta ideiaren analizia pakarrik, eta duen materia ideia argita garbi bat denez, materia analizatuz eta aztertuz arrazoi astratuaren bitartez nahi zuten atara materia guztien ezaurriak edo legeak, ez da? Materia gobernatzen duten legeak. Baina gero gertatzen zitzaion errealitateak hori ukatuetan zuen, adibidez. Esan zuenean materialeak aztertuz edo zuen, por ejemplo, utza edo utzunea fiziko nola esaten duzuen, ezin dela existitu. Eta, claro, gero beste ikertzaile batzuk empirikoa zirenak, esperientziara joaten zirenak, ez da, deskubritu zuten hori existitzen dela. Baina, honeri gertatzen zaio, demokrazia real batetan, dana da posible, baina demokrazia horrek ez dire existitzen. Eta operna da, demokrazia definitu izan da, definizio asko da, baina, danak azkenean labur bilduztan egizake oinarritzen direla esanez herriaren eskuetan egon behar dola boterea, edo gobernua, baina, claro, orduen horre suposten du herri bat izan behar du. Eta historian zehar lortu izan diran demokrazia guztiek prozeso historiko baten ondorio dira. Ez ideia bat gauzatuz gero, ez da nola, imposible den modutan, baizik eta prozesu historiko baten barruan. Gertatu izan dena da, politikaren printzipioak esperientzia gertatzen dira, esperientzia da historia batez ere, gero biologia eta beste gozatz. Gertatzen dena da, herri horre, independentzia lortu izan dutenak, eta gero demokrazia maila batera heldu direnak, prozesua albo batera uzten dute, prozesu horren sujetu izan da nazioa albo batera uzten dute, eta bakarrik hartzen dituzte sortu dan egitura abstraktu bat,
eta demokrazia hartzen dute egitura horretaz. Eta inola ere, estatuaren violentzia eta nola demokrazia baten azpian beti egon dialego eta dago komunidade politiko bat. Komunidade politiko hori geurko munduan nazio bat, beti dago, ezta? Baina ikusten baduzu eta nik asko ikusi ditut, demokraziaren definizio pilo batek hori ez dute kontutan hartzen. Osea, nazioa eta estatua albo batera eusten dut, ezta? Kantek, filosofo aleman batek, esan zuen, estatua da, indarra da, eta hori ezin da arrazoiarekin ondo konprenitu, orduen ez da inoz hartu behar estatua nola sortu dan kontutan. Bakarrekin behar da, estatua onartu, eta hori egiten dute geurko demokrata berria da, ezta? Soberanismoa eta erabakitzeko eskubideak hartzen dutenak helburutzat, independentzia eta autodeterminazio eskubidea onartu beharrean. Hartzen dute estatua. Estatua da, el estado esaten den. El estado badakigu zen danok ganean dakuguna zapaltzari. Estatu horren barruan lortu behar da demokratia. Baina, demokratia denez, herri baten boterea, herri baten gobernua, zuk hor barruan jokatzeko demokrata bezala, zure herriak desertzen behar ukatu behar eta beste herri horretako kide bihurtu. Eta orduen, suposatu gero, demokrazia sortu ezkero, barriro herri horrek dala zure zapaltzan. Zu desagertzea nahi duena, eta zure kontra guztiz dauena, permitituko duela demokrazian oinarrituta, printzipio demokratiko batetan oinarrituta, edo radikalismo demokratiko esaten duten horren oinarrituta, zukero estatu bat izatea, zure nahia, zure borondatea hori baldin bada. Zer bestela demokraziaren kontra hau bertzateke. Ez ari importa demokraziaren kontra egote, ez da? Beraie, hori badakite. Eta hori da, azken finean, gaur egun zabaltzen ari da mezu berri hori, ez da? Da, uko egitea gure herriari. Herria izango litzateke norbaitek esaten duen moduen holango futurible bat, bakarrik, ez da? Existituko dupena baldintza batzuk ematen baldin baina, gaur ez da existitzen. Euskal Herria ez da existitzen. Euskal Herriari uko egiten duzu, ez da? Eta bihurtu biazala beste herri batetakoa. Claro, Espainiatarrak eta horregatik, beraiek esan du, ezin dute hori disimulatu, baina esaten dute adibidez, beraiek ez direla nazionalistak, direla konstituzionalistak, ez da? Zer esan du, azkenean hiritar hutsa direla, eta gu ere hiritarrak bihurtu behar. Hiritar dagoen estadu horren barruan. Hiritar bezala estadu hori demokratizatu, eta gero hiritar talde bat bezala, ja ez nazio bezala, hiritar talde bat bezala, demokratikoak garen ez jadan, eta inok ezin izango du dutu norberak berak nahi duena egitea zestela demokraziaren kontra, inango litzateke, teorian utzean, ez da? Orduan, demokraziaren izenean eskatu gure askatasun, ez da? Eta hori da, erabakitzeko eskubidea, ez tekola zerikusirik autodeterminazio eskubidearekin, parlan esaten den bezala bada bere desustantializazioa, ez da? Bere mania kentzea, ez da? Utzala bihurtzea. Eta horrela, pentsatzen dute batzuk, eduko garala egunen baten gure estatu propioa eta gure herriaren askatasuna. Hortze bukatuko dut eta galdetuko duzuena ikusuena, eta arbadot saiatuko naz erantzuna. Bueno, hori zuen txanda da, galderaren bat, dudaren bat aklaratzen nahi gozue, edo ekarpenen bat, zuen ikuspuntua bota beldur barik, eskure altza hau, ez dakit mikroen alako. Ez dakit mikroen. Ez da hau, oza, que fuerte y rebaz. Neko txustatzen zuen,
Etxetik. Gaz ez zeu. Ni ulertu diot, bozkatu egin behar ez dela. Eta nik, klaro, ez botoa baino demokratikoa hori ez dezagutzen, baina berriro inziditu horretan esplikatu zergatik ikusten duzu existitzearekin bakarrik bozkatu behar ez dela independentzia bat. Bozkatzea baino demokratikorik, hori suposatzen du, zerbait, nire gitxe gura bera, abiar bala, emetik atalata gero esango diote, hau beste eusea usan behar nion, eta ez diotezan, beti gerraten da hori, zaila da. Bozkatzea zertan oinarritzen da. Bozkatzearen edo hauteskundearen lege garrantzitsuenetariko bat da gehiengoaren balioa, ezta? Gehiengoak balio. Ordueneko genuke galdera erreza. Galdera erreza. Zergatik uste duzu gehiengo batek izango duela gutxiengo batek baino arrazoi gehiago. Eskolan egon guazinateke eta matematikako maizu bat izan dugu, ezta? Zikakoa. Eta probleman bat ipiniko zenit zure ikaslei, eta eguneko 90 esaten dizue problema horren erantzuna dela 2, eta batek esaten dugu 4, gehiengoari arrazoi emango zenioke? Ez, ezta? Gartu, esan duzu, politika esan matematika arrazoia da. Horrek gehiengoa badu balio bat, ez deko gureko jainkoa egongo baliz izateko noteko narrazoia ez ditzateke gehiengo behar izango. Bera oro jakintzua denez, berak izango nakiago. Barkatu, esan nahi duzuna? Bueno, momentu baten erantzun dut, eta gero zuna. Baina non oinarritzen da gehiengoa? Oinarritzen da unanimitatea. Eurretik dago, unanimitate bat, sortzen dela, herrie sortzen den momentuan, herriek sortzen dire, bizi dire eta desagertzen dire beste edozein gauza bezala. Eta orduen sortzen da unanimitate bat, herria eraikitzen den momentu horretan, herria sortzen den momentu horretan unanimitate bat. Eta unanimitate horrek ematen dio balioa gehiengoaren printzipioa. Danak ados daudelako, onartzen gehiengoak esaten duena edo pentsatzen duena. Baina horrez suposatzen du, herri bat dagoela dute. Dala herri homogeneo bat, danak ados daudenak gehiengoa hori onartuko dute. Baina herri bi ezin dute inoiz bozkatu jakiteko zeineteko narrazoia. Adibidez, akorretanaz, Kanako akor Carolina Berrie, Frantziak proposatu ziren hauteskunde batzuk, ze motatako regimen edo gobernu mota edo erlazio nahi zuten Frantziarekin, eta Kanakoak, bertakoak, gu baino pizka bat listoagoak igual, atxinoko bat irelako, inok ez du argi probatu progresoarekin inteligentzia asko desarrollatu denik, baina esan zuten ez dutela onartzen hori. Ze frantzesak ziren milioi bat, eta beraiek 600.000 euskalo. Frantziak hauteskundeak gertatu orduko arduratu zen frantzesez betetzen Carolina Berria edo hori. Frantzes beteta gero hauteskundeak oso ondo zizkion. Hori ez da duen oso demokratikoa. Hauteskundeak zetarako diren, boterean dagoena, botere hori mantentzeko asmatutako tresna. Hori dira hauteskundeak. Beraz, demokratikoa alde guetatik ez tekizan. Boterean dagoena, jartzen ditu hauteskundeak, bere botere hori mantentzen. Demokrazia bat denian bai. Demokraziak ere, noski, duen hauteskundeak balio osoak izango dirateke, niretzako ditzat, ez da? Baina azken finean horretak dire, demokrazia hori mantentziko, regimen hori mantentziko, ez da? Konsideratzen dalako beste. Ez dakit esplikatu bade zerbait, zure galderari. Bueno, erantzun dudana da, hauteskundeak ez direla demokraziaren
mami hori, edo hori baino demokratikoa ez dagoela ezer, edo bat. Hori esan nahi duzuna da, independentzia aldarrikatzen dela egun baten, eta... Ez, independentzia alde borrokatu egiten da. Eta irabazten da, boterea baneko zu irabazten da, herri bat pasada irabazten da. Borrokatu egiten da. Eta borrokatu egiten da, arrazoia erabiliz, estrategia bat eraikiz. Estrategia bat ez dagoenean, ezin da inoiz irabazten. Aldarrikatzea bestan nahikoa. Oin aldarrikatu dute, por ejemplo, Katalunia, non inoiz dakigu irabazikoa dutea gara ez, ezta? Aldarrikatu bai, ez da aldarrikatzea. Da, estrategia baten helburutzat jartzea, eta baliabide egokiak aurkitzea eramango gaituenak helburu hori lortzea. Helburu eta baliabideen artean egon behar beti erlazio dinamiko bat, egokitasun bat, ezta? Ze baliabide guztiek ez dire helburu batera eramaten dutena. Politikan ez da egia bide guztiek eramaten dutena erromara, ez da egia. Eta horretarako behar dire politikariak. Estrategia bat eraikitzeko eta praktikan jartzeko, ezta? Lehenengo, beti bezala gizakiak olakoa gara, enbieko dugu gure buruan asmatu, baina estrategia ez da buruan dagoen, estrategia da praktikan jartzen den prozeso da, praktikan jartzen den. Euskal Herrian ez da egon, Horreagaren leloa igezko hitzaldi guztitakoa bizi izan 1500 urte estrategiarik gabe. Estrategia ez izatea ezin da gure kanterik handiena. Ez dago estrategiarik ez dekuguleko politikaririk. Ez dugu politikari profesional zentzu honenean hartuta, ez da? Jakintzuak, jakitenak. Zeintzuk diren arerioaren indarra. Zeintzuk diren gureak. Noiz planteatu behar den afrontamiento hori arerioarekin. Zer baliabidekin planteatu behar den, ezta? Non, ezta? Horrik gauza guztiak dire beharrezkoak. Eta hori da politikariek horretarako kobratzen dute. Hemen kobratzen dute eta den digutena da Espainiako erakundetan sartu eta hor lortuko duzu hori ezinezko. Horreliotzen da, Pako Arizti esaten duena, galdunoen zoritzarrez berea, baina... Ez dizut ondo entzule, parkatu. Pako Ariztik ere, zuk esaten duzun gauza bat zerren du, Espainiari edo Frantziari saio estatu behar, eskatu saio hainbatetan eta beti jasoko duzu eratzen bera, ez dute beren estatua ahuluna, ez? Pako Ariztik galdera egin behar dut zu. Pako Ariztik ditu. Galdunoen, Bueno, jarri dugu, ez da galdera dikortu da. Nik behar galderekin beharrean aberasko nahiko nuke Josuak esan duena, eta uste dut erabakitza eskubidea determinazioaren arteko eztabaida horretan garrantzia dela autodeterminazio dela herriak edo gizaban egiten duen modu berean. Nik, nahiz eta denek bozkatu ni existitzen ez da izela, ni existitu egingo naiz. Nahiz eta denek esan Euskal Herria existitzen ez dela, existitu egiten da. Orduan ez da bozkatu behar, berezko gauza da, autodeterminatu egiten da norbanakoa bezala. Berak oso erantzun dizu, erabakitza eskubidea eta gehiengoen arteko erlazioari eta, oso ongeak izaten. Baina uste dut, ez dagoela funtsez ez dagoela intelektualik hor, ez dagoela beste ikuspuntu arrazionalik ikusteko. Oda, gehiengoak beti zagoela botere erlazio batzuk, baina egiak ez du zertan izan islada bat botere erlazioetan. Eta isiko egin ez. Egiak ez dekola zer ikusile botere erlazioetan edo deno zerbait? Esan nahi dut, beti ez dela islatzen botere erlazioetan berez egia dela. Hau mundu mailan ikusten ditugula botere erlazio batzuk, baina horiek ez dute zertan izan munduaren gizartearen islada. Osea, que Arturbet, ez dakit, ez dut entzuten oso ondo, sarrekin entzulako segurazki. Baina, Arturbet jaubezek esaten zuenaren aurka dolango zerbait izango zenuke, badaudela beste erlazio mota batzuk ez dena indar erlazioetan oinarrituta dolango zerbait.
Ez. Nik ulertzen dena da, matematikako adibidez, Bai. naiz eta beste batzuk esan, 2 gehi 2, 3 dirala, eta zu bakarrik egon gela, egia eta erlazio botere hori ez dala emoten beti, ez? Esan nahi dut, nahiz eta adibidez, orain Eusko Legebiltzarrean edo Nafarroako Parlamentuan gehiengo politiko batzuk egon edo alderdi politiko batzuk egon eta indar erlazio batzuk egon, horiek ez dute zertan herriaren indar, bai indar botutan, baina esan nahi dut, ez dute berez herriaren islada bat izan behar. Ja, hori horretzen duzu, bueno, hori, a ber, eske horregatik izan dugu demokrazia, hauteskundeak dire demokraziaren ezaugarri ezta? Demokrazia dagoenean hauteskundeak ematen dira, eta hauteskundeen bitartez aukeratzen dira agintariak behintzat urte batzuetarako. Baina horrek ez du esan nahi hauteskundeak inola ere bermatzen dutenik demokrazia dagoela. Tokebida politikari famatu bat, estatu batuetara bidai bat egin zuenan independentzia lortu zutenean eta demokrazia eurrez aurre aztertzeagatik, ezta? Eta esaten zuen totalitarismo guztiak ordutik aurrera, eta ja 18. mendearen azkena zan, pentsa izu esan betempola, demokraziaz mozorratu beharko zirela, agindu nahi bazuten. Osa, hauteskundeak horregatik dauz onartuta herri totalitario guztietan, gurean. Adibidetzat, ezta, noski, hauteskundeak baliogarriak esateko eman behar dire baldintza bat. Eman behar da ez bakarrik adierazpen askatasuna ditzen dugun hori ez da lagia ganera, zen monopolioa komunikabidearena ikeragarria, ezik eta baldintza batzuk, Rusok oso baldintza zorrotzak egiten zituen, baliogarria izan daitezen, ezta? Zer bestela ez dakatera, geurko hauteskundetik ateratzen diren gehiengoak, niretzako ez dakate inolako balioa, horregatik noa rotatzen, zelan izango diren niretzako baliosoa, nik espagin aukeratu da egiten, ezta? Hori da, beraiek, Estatu espainolak eta frantzesak jarri dituen tresna bat, hori dira hauteskundeak, beraiek komeni zaizkion jentea boterean egon daiten, ezta? Horrek ez du, gehiengoa balioa izan den, lehenengo baldintza, unanimitate bat dagoenean, danok onartzen dugu, ados gaudela, esaten dugu neurretik, bai, nik onartzen den, danok onartzen dugu, eta egiten da implizitoki herri bat dagoenean. Herri bat izateak horia suposatzen du, unanimitatea, izatea. Eta horren unanimitate horren ondori bat bezala, gehiengoarena ez tekuguleko beste metodo behago, ezta? Hori jakiteko. Baina orduen ere ez da segurua. Baina horregatik ere urte batzutarako boterea hartzen dutena, ezta? Zure lana eta galtzaileak diren lana izango da, baldintza, nola esaten ideal, eske praktikoak herri batzuk funtzionatzen dute, ideal moduan ez, bai funtzionatzen dute gitxigura bera horrela ez da, horrek aleginduko dire urrungo hauteskundetan beraiek aurrera ateratzen. Eta horretarako kinda dute, komunikabideetara danak posibilitate berbera han idazteko, han berbaiteko, han jakiteko. Rusoko duen esaten dugu gehiago, ezta? Esaten dugu ezin dala egon ez partidu politikorik, antzekorik, ze horrek beretzako fakzinoak dira, ezta? Parte bat, eta orduen bihurtzen diren danak ja, bihurtzen dire gehiago arduratzen dire beraien taldearen interesa defendatzen, Rusorentzako beti partikularezio da borondate mota bat, herriaren apaino. Beharko duke gizarte nahiko berbintzu bat, ez du berkeitasun osoa baki zinezkoa dela, gero askatasun handibek norberaren ideiak aldarrikatzeko danak antzekoak, eta orduan gehiengoak balioko duke, bestela gaur egun Nafarroko Parlamentoan ateratzen dena egiten da. Ze baldintzak ematen. Ez bada existitzen herria. Gure hauteskundea baliogarriak izateko,
Euskal Herria independiente izin da. Independentzia lortzen duenean, orduen emoten da unanimidade hori, non hemen sortzen den gehiengoak balioko du danok onartu behar dugun gehiengoa izan du. Orduen, bakarrik orduen. Eurretik herri sortzerakoan, herri independiente egiterakoan, ez da? Sortu ez independiente egiterakoan, orduen, danok ados gaude, hortik ateratzen diren agintariek hauteskunden bitartez, izango direla gure agintariak behintzat neurri batean, ez da? Horrik aldatzeko aukera eukiak, ez da? Esplikatu bai duzu. Bai. Bueno, baren da ez. Niri mutikoneri berbetan eta egia eta boterearen arteko eztabaida honetan idea interesgarri bat iruditu zait ondorengoa, ez? Dala arrazoia dala arma bat, ez? Horregape garai baten hitzaldi batzuk antolatu zituen lelo horregaz, ez? Arrazoia da arma politiko bat. Eta horrela bakarrik erabili behar da. Arrazoi ezin da erabili jarraitu behar da ideal bat bezala baizik eta zu lortu gura hori, helburu hori lortzeko tresna bat bezala. Bueno, ez da itopiz. Bai, ulertzen da. Bai, ni pentsatu horrela pentsatzen da. Hori da filosofiko bat, aspaldik dira. Zer da arrazoia. Platonek uste zuen dara goze absoluto bat eta arrazoiaren bitartez jakin genezakela zer da nona eta txarra modu absoluto batetan. Eliza katolikoa jarraitzen du mentalidade horrekin, ez da horrekin bere geur horrekin zekia aldatu derrigorrez neurri batean, baina nino horrela pentsatuko du. Horrekin Eliza katolikoak esaten zuen jainkoa lehengan sinesten ez duenak edo jainkoa sinesten ez duenak horrek ez dekola salbazio hori, zer egia da absolutua. Eta danok arrazoi dunak garenez, ze hori zinda, ez dakit zertzen mana selekzioa egiten, bai hori zinda behar da gizakearen problema bat, pentsatu izan duela bera arrazoiaren bitartez gidatzen dela, eta historia arrazoiak egiten duela. Nire itzaldi guztiaren muinean zegoen arazo hori, ez da? Razionalismo eta historian artean politika aztertzerakoan da. Eta hori ez da horrela, ez da? Zein da egia absolutua, zeinetak? Claro, benetan balitz jainkoak berbai duela eta esan duela gauze bat, hori da nokonartu beharko duke, ze jainkoa izatekotan, hori jakintzua da, eta horregaz eskutitzean hauteskundeak eitea esan behar esango zetarako. Jainkoaren izenean berbaiten zutenean erregeak, eta beraiek jainkoaren ordezkari zirela ez zuten hauteskunderitea. Zer beraiek ziren oro jakintzu den horren ordezkaria. Hoen ez da hauteskunderik, ez da? Baina arrazoiaren Greziaren garaian, Platonek defendatu zuenean arrazoi absolutu bat dagoela, eta bestea eta horregatik errege filosofoak izan behar zuela. Filosofantzako saldatorko izateke. Zer beraien bakarra zekuten zer dan egia absoluta, baina orduen bazeuden beste batzuk askoz demokratikoa, sofista izena zeukatenak esaten zutena, arrazoia da instrumentala, ez da? Arrazoia da helburuan eta baliabideen artean erabiltzeko instrumento edo tresna bat, ez da? Jakiteko helburu bat jartzen dugunean, eta helburua jarrita dago, ez da, bizi gauten esan dugu, ez da, herri guztiarena, bai beste helburu batzuk egon daitezke, sozialismoa, kapitalismoa edo nahi duzuela, ez da. Helburua jartzen denean, arrazoia tresna egokiena, gut daukaguna gure boterearen adierazpen dena, ez da, horregatik gara bihar animalen artean boteretsuenak, ez da, zeintzu diren baliabide egokiak helburu hori lortzeko, baina hori arrazoi hori bakarrera instrumentala. Da arrazoi estrategiko bat, ez da? Arrazoiak esaten digu, eta kasu horretan arrazoiari kasu esegitea izango ditzateke oso osoa, ez da? Bueno, ez da, esplikatu bat. Bai, piztu nago da, edo? Zein piztu? Gure duka. Espera, algo egiten, zengo dugu. Bai,
Baina 8 puntutan laburbiltzen dut nire ustez independentziarako baldintza. Bata da, horrela ditzen da, Euskalduntze osoa berdin pake soziala, berdin independentzia. Orduan, bidezko prozedura bat markatzen dut, eta zenbaki handiak diren arren, 20 urte dramat esanez, bere garaian nahekak ere esaten zuena, Euskalduntze aldetik, eta hori gero, politika aldera pasatut, ez da? Orduan, milioi bat, 0.000 erdaldun kutsak Euskalduntzea dala independentziarako bide eta prozesu bakar. Horrek suposatuko luke 15.000 lanpostu, eta gaur egun 3.000 lagunari dira helduak Euskalduntzen. Beraz, 3.000 bider 5-6 egin beharko genuke, eta laburtuta puntu honetan 5.000 milioi dira lagun horiek Euskalduntzea kostatzen zaigu. Lehenengo puntua. Bigarren puntua, Euskaria, Euskal Herri, Horreaga, independentistak, beraz, horretan diren elkarteak batzea eta erakunde iraunkor bat sortzea litzake. Edo bada bigarren puntua, ez da? Gero, hirugarrena horrekin zeratuta, alde dagoen jende guztia etengabe formatzea. Testuak prestatu, ikastaroak, hitzaldiak, datuak bitu eta argitaratu. Ikusten bai dut, galtzontzioetan ere ez gaudela, oraindik esprezia esan da, arlo horretan. Historia, geografia, literatura, politika, ekonomia, beste herri batzuen prozesuak, horretan sakontzea eta jendea formatzea. Bestetik, mortasuna, euskalduntasuna, herritartasuna, abertzaletasuna, independentzia bera definitzea eta sailkatzea, hori izan diteke agian 15 urtez lanean daramagon elkarterako lana, elkarterako lana, eta gero euskalduntzea, pake soziala eta independentziaren aldeko etengabeko aldarrekapena. Hau da, onurak, aukerak, posibilitate errealak. Hau da, lan pedagogiko bat egiten jarretzen den horretan. Gero bestetik egoera aztertuta ikusten dut gutxienez Euskalduntzez arituko duen erakunde politiko bat behar dela, Euskaldunia izan daitekeena. Horretaz zer egin dugularekin. Gero baita ere Euskaluntzez arituko den langile Euskaldunen sindikatua, leuz izan daitekeena. Hau da, pistolak indarra dauka gehiengo sindikal abertzale horrek, baina Euskara aldetik oraindik motz. Orduan planteatzen lau urte daramat planteatzen maiatzaren batean, horritxo bat plazaratzen, nola Euskalduntzez aritzen den langileentzako erakunde bat behar da. Sindikatu bezala. Gero goitik bere Euskaraz egingo duen Euskal Banko alternatiboa, hain zuzen ere independentzia ekonomikoaren oinarriak jarriko dituena, eta horretan ere zer saiatzen ibili ginen eta elkarte hau bera ere zer lagundu zuen. Eta gero urte osoko unibertsitatea UEU praktikan 15 egunez egiten duena, baina urte osoan zehar. Zuzen ere, Euskalduntzearen bidezko independentziaren gaia ere landuko duena eta UEUk ere badauka landuta hori adibidez horren gutxi eta du oso lan ona 3 tomotan independentziaren bideragarritasuna estatu propio bat eta horretan sortzi, ezta? Eta gero 8. baldintza edo 8. puntua litzake Euskal Kongresu Nazionala. Aurrekoa egiten goazen neurrian, 2 urtean behin eratu daiteken Katalunian egiten ari diren bezalako asamblea independentista delako hori eta beharrezka dugu teoriatik haratago praktikan jarraitzea. Zer ikusi bai dut teoriatik joan izan garela, ezta? Jakina, alde dauden, denetariko alderdi, erakunde, sindikatu, enpresa, elkarte, movimendu eta normanakekin batera. Horrela, lehenengo puntua gortuta, Euskalduntze osoa doitzak gehienaz, eta Katalunian, pidean daude, baino urbilago, baina 94 arte ulertzen bai du katalana, eta horietatik 160 inguru katalaneraz egiten dute, beraz, gure handik urrunago dela. Eta horrela, laburpena da, planteatzen dudala, Euskalduntzea osoaren prozesua dela, pake soziala eta independentzia nazionaleko bide bakarra zela. Eta jakina, bitartean, botoen bidez antolatu behar da, erreferendum bat. Eta horri Euskal Herriaren konstituzio bat ere idatzita daukat gero kalean, normaitek doainik edo horren eta eramen zakena. Eskerrik asko. Bueno, nik ez dut dana jarraitu, baina gauze bat esango duke nire horren zurekin adoz, hori argi dago estarraile. Esaten dituzen gauze guztiek onartzen ditu. Nik ere herri honetan, orokorrean nengo dut berbastakit balioko bai zu erantzuna, laburra esan.
Dago jente asko borondate hona esbeteta eta lan asko eten duena eta nik uste dut gora ipatuen beharan lan eganera, ezta? Arlo asko, ze herri baten bizitzan arlo asko daude eta danak lan duen dira eta aurrera atala dira. Eta ez da itxoron behar ganera independentzia lortzeari horri guztiek lantzeko. Hizkuntzari bidez, garrantzituak ekonomia, gure ohitura mantentzia, lanen nahi duzuen beste. Baina herri honetan nik, eta ez dakit balda nire arrokeria bai, nik lan horretan ari diren persona guztiek txabotzen ditut. Eta gorrikatzen ditut, eta beharrezkoak dira, eta lan handia egiten ari dira, eta pedagogia egiten jentea batzeko eta euskalduna data beste batzeko, baina dekot susmoa herrieko jente askok ez duela ulertzen guzti horrek, espadoa estrategia batekin batera eta lotuta, azkenean bakarrik dela gure agonia luzatzen. Munduan historiak hori irakutsi digu, eta nik irakurri dut Hobbesen aproposito. Mundua gauzek gordin bat. Eta munduan herriak ez daude sailkatuta arrazoiaren arabera edo jainkoaren nahian arabera erdiaroan Calderón de la Barca uste zuen bezala, jainkoak errepartitzen zituen papera. Boterearen arabera daude sailkatuta eta boterea gauzek gordin bat, mundua da bezala. Baudelairek esaten zuen, galdetu zioten behin non nahi izango zuen bizi, esan zuen mundu honetan izan ezik edozein tokitan, beste edozein tokitan. Mundua da gogor, indarraren arabera dago sailkatuta eta indar. Eta estrategia da indarrak kontutan hartu, arerionak kontutan hartu, eta diseinatu eta praktikan jarri nola irabazi arerio. Eta hori ez da nahiten artean jentea desesperatu ingo da, eta hemen desesperatu asko daude. Nik entzuten diet politikari liberari edo nio asko betxarra bada. Eske egin biharko luke hori sarritan pako arizi entzuten diot ez, berako zonduiten dugu hori, egin biharko luke, eske ez du fitxarik mugidu, eske biharko gelduen balizko olak ez du burdinik ematen esaten zuen esaera sarrak, ezta? Fabrika balitz eta balitz horrek burdinik ez du inondia jartzen. Edo dekogu indar nahikoa, eta jartzen dugu estrategia batetan, profesura, gure arerioari, eta hitzak erabiltzen ditut apropos, ezta? Arerioari. Irebasteko edo gureak egin, gure boterea joango da ahultzen eta ahultzen, naiz eta saiatu borondate honaren bidez, geuzek aurrera egiten, egin behar direla, bai bestiarekin batean, beraien bakarrik, ez dut behar bada erantzun, bai da pentsatzen dudan. Galdera erikotik, ez dela zuen hori, zuen baimenagaznik, gaur gazte eta veteranon arteko kantidadea nahiko konpensatu dagoenez, nik galdera da gaur egun zabiz esaten ez daukagula estrategiarik eta politikorik ez daukagula. Baina gazteriak nahigun gaur egun gogoera da argazki bat ala pelikula baten fotograma. Hau da, momentuko egoera kritikoa da, zure esperientzien arabera hau ja urteak eta urtetako. Hau da, adibide badinek mundira ku jaio horretik edo... Nire ditziz bai, ia... Hor dago beste nian baipatu nuen baiten da, libru bat, esketar bat hori datzitakoa eta nasakotako, baina izena hilda onde ez da horretar asko. Libru da horrela zidatzetetan izan dugu 100 años con fueros y 100 años sin, ez dut punto suspensibo, amezan oso da, eriaz amezan, asakotako, ez dut hori da, ziur. Eta azkenean gure jarrera hori izin dut. Guk pentsatu izan dugu politika
historia askotan arrazoiak biratzen dira. Eta arrazoia erabiliz lortu daitezkela, momentu batetan edo beste batetan arerioak konbentzitzea, eta azkenean gure helburuak lortzea. Eta horregatik egin ditugu hainbeste islari direnak Espainiako parlamentura bota dute izugarrizko diskurso bat, eta etorri dira beti eskurtzik, ezta? Txarrena da, sarritan herrien artean bere hori askotan aldarrikatu denez herrikaren bitartez, ez dakizelan, jenteak ganea txalotu egiten zituela, hemen porrotak txalotu egiten dira. Pentsatu beharrean politikari horrik ez dute ezer lortzen beraz, ordezkatu inberko ditugu, bota, txalotu egiten ditugu, ezta? Bai hori aspaldi, horregatik izaten gendunean, mila eta bostun urtazterretek gabe horrega egantzen da. Betidanik eman da egozela, eta ondino estala denporazko euskal politikari batek esan zuen espainiatarrak seduzitu inerritugula, ezta? Ez dakit nola, sexualki edo zelan nahi zuen esan. Horrek ez du. Politika da indar erlazio. Eta hori ez da nik esaten dudan gauze bat, ni berez, zuk esan duzu oso ondo. Gustatuko litzatekela egita erronta bat Euskal Herri libre batetan izatea eta ez politikara dedikatzea, ezta. Edozin liburu politikaz idatzten diren liburu askotan eta gehienetan, aldarrikatzen den zela da, politika da indarra, ezta. Eta indarra ganera gordina. Politika da besteari, arerioari, Smith, famosoa, horrek esan dugu, anerio laguna, ez da? Hor erlazio horretan datza politika, ez da? Eta anerio esan dugu horian, goizak gogor bat esan nahi, ez da? Esaten dena zen, eskentzen hori, indarrean dut eta indarra da, politika da arerioa, egin nahi ez duena, egin araztea, ez da? Arerioari egin araztea, ez da? Egin bere gogoz, ez lukena inoiz egingo eta ez duena inoiz egingo, behartu behar duzu. Behartu behar duzu. Eta horretarako indarra da, ez da? Ara indarra da oso zaila neurtzea, horregatik politika izatea ez da batean errez, ez da? Indarrak neurtzea zen neurtu behar duzuz neurri batean. Karo, ez da bakarri janjoia kontatzea, ez da? Botere militarra kontutan hartzeko ez da bakarri. Eta botere politika zaila doa, ze geuze asko sartzen dira hor, eta geuze horrik ez dire guztiz homogeneoak, eta lau subjetibitateak izakiaren gan, eta herri guztiek ez dekia gore berbera, eta dauz mila geuze oso zaila direna, bai politikarian hori neurtzen dakielako da, neurri batean, beti egun da incertidumbre puntu bat, ez da, hori neurtzen dakinan, eta erabiltzen dakiena, ez da, dakinan galdera hori erantzuten noiz erabili behar ditut indarra hori, ez da, noiz. Zein da momentu guztiek ez dire, aprobetsatu behar dire, eguko momentu izango litzateke desentia, baina ditugu momentu oso onak, eta ez dugu zer egiten, horrari gara, eta kezertan, enpore bat. Ditugu, nire bizitzan bertan, ditugu, Franco hil zen momentu horretan, momentu egoki bat, bihar bada independentiak izateko, ez da? Nik uste dut bai. Gero begon dire, hor Baltikako herriek independizatu direnean eta, nire argi gogoratzen dut, baina hau da, begiriko segirik ezatu zitzen. Egon nintzen momentu horretan, Lituania edo Letonia zen, enaz gogoratzen dut, Abi, Espainiako hiri batetan, zerretuko espauzo esagutzen duen. Abi, eta labor dauzko duzala, PSOE-ko kongresoko lehendakariak edo, eman zuen hitzaldi bat, igual 1000 persona baino gehiago ginen anentzuten. Eta zegoen azarre, esan ez, ezin dara Euskal Herrian, Euskal Herriari buruz, bide hori erabili guk independentzia lortzeko. Ez dala eskubidezkoa, ez dala hau, ez dala bestia, eta ez dala enbiar, eta azarre, zeukan bildurra. Ikerten zaion bildurra, ia Euskal Herriak holango bide bat hartuko ote du. Bueno, handi etorri, gugunean guazan, altuena bi egun edo, eta emeko politikari famatuenak, garaiaretan, ez da, famatuena zena, eta Espainiatarrak ganera pintatzen zuten ikeragarri ogro bat baliz bezala, Espainiatarrak ogroa lortzen duten imperialismoa, egiten du, ez da, lortzen du
herri zapaldu baten liderrak nortzuk izango diren. Beraili buruz berba ondo ingo balu, ez genuke igual behar da lidertzat hartuko. Baina gaizki eginez, esaten du, hori hola izan behar duz espainiatarrak horrek kantatzen. Bueno, horrek esan zuen garai aretan baita, pentsez esan dut urte pasatu dira. Igual, hogei urte, esaten zuen, PSOE tiene miedo que nosotros sigamos el camino de Lituania, pero no vamos a seguir. No lo vamos a seguir. Como tiene memoria, it's literal, ez ditut asmatu, Tiene miedo. Normala da, bildurra badeko jode horita egin duguna, ez da, normala. Ez dugu erabiliko, ez dakit, ez zuen esan zerik erabiliko dugu, gebrok, hemen gaude, beste bide horrek nola gano gaitu, ez da. Mikroa. Está entzuten ondo, Justo, zaragoeto da. Ez da erreza erbide desagertzea, baina engainatzea bai. Nire galderia asumua da, zein direz zuretzako gauzek honek herriek ondu bertan engainatu egiten da. Dala, por ejemplo, komunikabideak, dala partidu politikoek, dala horretan utziko neuke apurret sakondu argi, zanekara bateko gu, eta dekoz horretik nire horretak zubete. Ez duzula nire non egolike honen herriek hartu mona apurre hori estrategero. Ez dakit ondo guretu da izu, eta entzatzen zen, bigarren partean eta eskoten zen ondo, hombre, estatuak, zapaltzaileak ginen, daukate indarraren monopolioa, daukate komunikabideen monopolioa, eta Holanda guzti ere, hau igual da importanti, ez da, esateko. Eta igual ez da erantzun zuzena esan duzunari, baina ez zuten behar bada lortuko hain errez herri hau engainatzea, beraiek aurkeztuko baziren biluzik, beraiek diren hori agertuz zuzenean, esaten badu Partido Popular Español, Partido Socialista Obrero Español, Partido Comunista Español, el Partido Anarquista de España, el Partido el anarquista que es el Partido de España, hola nageruko baziran igual ez zuten hanbeste arrakasta izango, behar izan dute eta lortu dute Euskal Labena daramaten organizazioaren laguntza. Eta horrek egin digu ikera berezko kaltea, ez da. Hemen eta Nafarroan beriztia gaiti, Nafarro garaian zuenean, hanbe deitzen da partidu boteriak, komila zela. Boteriak, eskuria. Deitzen da UPN, ez da. Unión Pueblo Navarro, ez da. Hemen deitzen dire Partido Nacionalista Vasco, eta beste batzuk, baina aipatuko. Euskadi eta askatasuna izan zen garai batean, ez da? Claro, horrela, askoz berrezago da gure burua nahaztea, gure burua engainatzea, ez da? Eta horrek du eta horrek bilduten prensa da izugarri, ez da? Horregatik ni enator optimismo erreza saltzi. Gu dekogu arazo zaila, oso zaila. Lortu behar dugu estrategia. Nik uste dut nio Euskal Herria bizirik dagoela. Bizirik dagoela. Eta
badaki aprobetxetan oraindik dituen indarrak, lortu dezakela. Horretarako jakin behar dugu zerbait berrien behar dugu. Estrategia bat martxan jarri behar dela, eta estrategia horren inguruan lortzen den batasuna, bakarretala benetako batasuna ez dela beste maila batzetan ematen, ze horrek ez duko balio politikorik, hori badau, nik sinesten dut Euskal Herrian. Nik entitzenaz Euskaldun guztiekin bat zentzu sentimentuetan, eta hori gabe ez ditzateke herririk egongo, eta hori beharrezkoa da, eta Euskaldunekin, eta Euskal ziten dutenekin, eta danetarik dago, jente, herriko guztiekin, horrek ez gaitu, horrepakarrik ez gaitu eramango askatasuna. Hori guzti hori da, beharrezko poso bat, hori gabe ez ditzateke herririk izango, eta beraz herririk ez badago ez da politika. Herririk ez dagoenean, ez da politika. Eta herriek gainera badau, suposatzen duela botere bat, ze botere nahikorik ez badeko bez, ez da politika. Ez ditzateke herririk izango bez, politikoki, nik ez dakit antropologak eta horan, nola egiten ikusten beraien zekapenak libruetan, ez da, hartu hau eta duenen persona herri bat osatzen badute, politikoki, herri bat daukalako botere nahikoa besteen botere hori arriskuan jartzen. Horrek egiten dio herri besteeko zelatzen dira. Horrek. Eta guk ondino hori daukagula, eta esan dut den, ikusi daitekela hori, ifrentu antzera, besteak ematen diguten garrantzia beti, ez da? Eta hori guzti hori eni behar du. Ego, ni pentsatzen dut, nola hori da, noren ez dugu balio esateak, adibidez, azotan entzuten da, norbait, ez dut esaten horrekin arrazoia danak ematen didatenik ez esatea. Batzuk ez dut emongo inoiz. Ze batzuk arrazoia dena nik ez dakit, ni duda asko esaten ditu, indezaket duda, beste batzuk ez daukate duda. Eta hemen herri horretan esan dutenak adibidez, borroka armatua deitu izan den horrek ez duela inore eramango, orain 40 urte. Ni horren teoria o ideia horren asmatzaile zelako, baizik eta egona ezelako hori pentsatzen zutenaren hurbilean eta beren gandik ikasi dut, defendatzen duen, orain 30 urte jente importante noa izan izaten, izan beharko duk egun betetan. Esaten eta diskutitzen horrek ezaitu inora eraman. PNV politikak ez duela inora eraman, hori dago idatzita, lekuetan. Ez da argumento zientifikoa, baina normalean jendeak horan aktuatzen du, norbaite engainatu badio, ben eta birrita, eta ikusi badio porrot egin duela, porrot egin ez duenari entzat kasu pizkatzo bat gehitxuak behar egin ez da? Nik ezin dut probatu saiatuko naz, hando da neurrean, baina entzungo nuke guzture oker nahuela esaten didan da, oso guztu, azkenean nire honelako da, nik gure dutena da Euskal Herri aste bat, ze ni bakarri izan diteke astea, Euskal Herri aste bat eta, nire egoismoa dago hor funtzionamendu, ezta? Eta nahiko duke, jenteak horango kritikak egitea, ezta? Baina ezin dut orain teoria utzean dana formatu, azkenean praktikan jarri dela, baina hori defendatu izan duguna, beste bide bat berri defendatu duguna. Ez dugu ukiko oportunitatea horre funtzionatzen duen, ze beste goziek ez dute funtzionan. Hemen batzuren eta beste zuren porrota hori da nabarra. Hori diskutitzen duenak porrot hori, ja niretzako enuke diskutidu egingo berarekin, ze iruditzen zait zerbait, bide berri bat behar dugu, bide hori asmatu behar dugu. Eta bide hori aldarrikatzen ari direnari entzun, gazu egin eta ikusia bate bat sortu eta ez dakit, berba darek. Ez dakit erantzun bat izan. Bueno, gogoeta hori gazan bai, badera. Bai, gazan. Aipatu dituzu funtzionatu ez duten bide dana.
Baina nik oraindik ez diot entzun inori esaten zein den jarraitu beharreko bidea. Esan duzu amankomunean asmatu beharko dugula, baina horrek esan nahi du... Estrategia baten inguruan, bai. Horrek esan nahi du inork ez dakiela. Bueno. Zein izango den independentziarako bidea? Bai. Zer horretan jartzen du independentzia da demokraziaren agia puntua. Baina zein da independentziarako agia puntua? Bueno, gauza batzuk maila batean esan ditut, beste gauza batzuk gordetzen ditut, edo zen multan, izate gaiti ez da. A ber, akordanaz nire historian, behin Sokratesei kondenatzen zuten hiltzera, kondenatu zioten, eta berak defendatzeko bidean esaten zuen Nikola Daimon bat edo lango jainkotxo bat bere barruen esaten ziola zer egin behar duen kasu bakotxean, ezta? Horrek esaten ziola, ezta? Bere kontzientzia da bat. Baina esaten zuen gezera, ez dakit horrekin ez dut justifikatu nahi, eta nahi duzunean, hitz egingo dugu berbada astiroago eta nire pentsamendua esango dizut interesa finez. Hara esaten zuen, zer ez duen egin behar, hobeto esaten ziola zer egin behar duen bai, ezta? Zer egin ez doke, nik kritikatu ditut gauza batzuk, eta behintzat hori ikasi ziurtasun oso esaten dut, orain arte eraman dugun bide horretatik ez dukugula zen, bide berri bat osmatu behar dugula, ezta? Bide hori berai printzipio behintzat nagusi batzuk aipatu ditut. Besteak, zuk eta nik egin behar ditugu, nirenaz albo batera geratuko. Zurekin kontatzen dut, eta hasten gara. Ikusten dut bio baino gehiago gaudela, bide horretan pentsatzeko eta asmatzeko, eta ez dugu segaiti arma guztiek deskubritu behar. Edo zen bultan, gauza bat esate gaiti, niretzako oso importantia, beharko genuke sasik Euskal Partido Politiko honek ordezkatzen duen beste autoritate mota bat, danon herriaren ordezkari izango dena, eta zeinen helburua ez da izango beste bat, independentziara eramatea. Izingo litzateke, hitzik utzitan izateke, lango antzeko bat, gobierno provisional moduko bat, gobernua, estado partidua, beste partidua, gobernua, Euskal Guztien ordezkaria, provisionala, bere lana bukatuko litzateke independentzia lortzen dugun momentuan, gero aukeratuko nahi dugun gobernua, mota batetakoa edo bestekoa, Euskal Herrian iritsi esperimentatu eta danak dire baliogarriak, eta gobernu hau edo bestea bakotxak modu, baina horrarte eramango gaituen antolamendu bat behar du. Antolamendu. Nik deituko nioke gobernu bat, ezta? Gobernu provisional bat. Zeinek markatuko duen danuntzako, euskaldun guztientzako, eta itxi gure helburu partikulara alde batera, eta gure herriaren existentzia hori bakar kontutan harturik momentuz, ezta? Independentzia da, ez? Eramango gaituena horrain, eta behar da, holango gauza bat antolatzea edo horretzea ezin dutzitek nire iritsi zumean, oso importantea. Eta, izan duzudan, zu eta nik, bagara bi, ez? Bueno, hemen zitzugu ja marako egiten dire, eskerrik asko da etortzeatik eta txalo da.